Hori, azken urteetan daukagune inflazio eta kostuen igoerak, adibidez, prezioen igoera horrek egin dauena da, negozio askoia errentagarri ez izatea. Gero, kontsumitzaileen erosketa ahalmena ere bai murriztu egin da. Eta gastatzeko ondasun gutxiago badago, azkenean gutxiago kontsumitzen da baita ere. Gero eta gehiago online erosteak ere bai, denda tradizional askori eragin egin die. Batez be, teknologia berrietara egokitu ez direnei. Kontsumo aldaketak ere bai, unero bizi doguz, orduan negozio bat ez bada eskari berrietara egokitzen, bezeroa galtzea be bai eragin aldio arrazoi horrek. Gero, hirigintza edo zerga regulazioak be bai ez badi errazten, posible da jarraiko hortasuna edo denda berriak zabaltzea zailtzea, ez adibidez zergak igotzeak, ingurumen araudi gero eta zorrotzago jartzeak edo negozio berriak zabaltzeko zailtzen dabiesan legiak baldin badauz. Eta gero hori, errelebo falta dauela dendarien artean, eta daudenak edadetuak diesela. Eta gero hori, merkatari ostalari zerbitzu eta enpresen irudia be, azken aldian ez da oso erakargarria eta horrek jendea be ez da animatzen negozioekin jarraitzera. Dendak izteak azkenian, implikazio desberdina daukoz, bai herriko kalean itxura fisikoan eta baita ekonomian eta gizartean. Adibidez kalietan, lokale utzak eukitzeak itxura eskastu egiten daukale horrenak. Gainera lokal utzak luzaroan egoten badie, lokala bera edo fatxadak ondatzera ekartzen daue bai. Kale asko ezagutzen diez, bertan kokatuta dauzen establezimenduen gatik, eta sarratuz joten dienien, identitate hori galdu itzen da bebe bai. Segurtasunan pertsezioa be okertu itzen da. Zenbat eta lokal utz gehiagokin kalietan, jendia be bertatik gutxi hau igarotzen da. Azkenen kalien bizitasuna galdu iten da. Gero ekonomian, argienetakoa, enplegun galera. Eta zuzenean eragiten dutza bai langilei eta baita jabiei ere. Zerga bilketak murriztu egiten dira. Negoziak azkenean, sarrera fiskalak sortzen dabe udalerriarentzako eta iztiak bilketa hori murriztu egiten dau. Eta honek eragina dau, gero zerbitzu publikoetarako, obretarako edo tokiko ekimen desberdinak finantzatzeko. Inbertsio barrizak erakartzeko be bai, oztopo handiagoak ekartzen dauz. Eta tokiko ekonomia ahultzen da, azkenean herrian ez bauzu topatzen behar dozuna, beste leku batzuetara zoiez. Eta tokiko fluxu ekonomikoak gutxitu egiten diez. Hartuko hornitzaileek bai kaltiak jasatzen da, bai adibidez garraio larizek, banatzaileak, ekoizpenekuak, eta bar. Gaur egungo jabeen adinak gero eta altuagoa da, eta askotan establezimendua familia artekoak diez. Orduan jubilazioa heltzen danien, ez da egoten jarduerarekin jarraitzeko ondoren gorik. Beti dago hirugarren bati transmititzeko aukera, baina hau ez da erreza izaten, eta normalien denboraz egin behar dan zerbait izaten da. Arrazoiak, izen aldiz desberdinak. Azteko danak ez gaela berdinak, orduen interes eta bokazio desberdinak eukin aldabez oinordekuek. Gero gazte asko herritik urten egiten die, edo ikastera, lanera, edo bizitzera, eta gero hori, udalerrira bueltatzea, ez da ohiko nahi izaten beste igual. Lan baldintzak bai igual ez diez erakargarrienak. Gero ikusi behar da bai negoziaren errentagarritasuna edo bidegarritasuna. Azken urteetan irabazi marginak jaisten dabiz, eta presion gorakadekin, denda batzuk ez dira lehen bezain errentagarriak, eta ikusi behar da luzarako epian bideragarri izaten jarraitzuko dabien edo ez. Gero jendia be bai, ez dokola igual prestakuntza ez, edo enpresakudeaketarako ez dokola interesik. Gizartea eta kultura aldatu indabe bai, eta gero badauz be bai kasu batzuk, igual jubilatzen dan jabiak ez dagoela nahi negozioa transmititu. Eskualdean udaletan, diru laguntza desberdinak egoten dira, ez? Negozio berriak sustatzeko, gero adibidez bai transmititzaileentzako eta bai ekintzaileentzako, eskualdaketak bermatzeko laguntzak dauz momentuan bai Arrasaten eta Bergaran, langabeak kontratatzeko bai laguntzak,
edo errotuleoak, irudi korporatiboak edo webguneak euskeraz jartzekoak. Gero adibidez arrasaten, hirigintzak politikak negozio berriak zabaldu bidea bezenei barrazten ez, lokalak egokitzeko laguntzak emanez. Eta gero zerga eta tasen obariak eskaintzen. Eskualdean badauz aholkularitza eskaintzen daben udaletatik, garapen agentziatatik edo merkataritza dinabizatzeko bulegotik aholkularitza eskaintzen da. Eta gero ekintzailetzako eta ondorengoentzako egiten diez ekimen desberdinak ez, ikastaroak edo informazio jardunaldiak eta bar. Eusko Jaurlaritzatik badauz establezimenduak modernizatzeko laguntzak, bai komertzioentzako eta baita turismo enpresentzako Gipuzkoako Bazkundeak berriz enpresa programa badauko, hori da, negozioen jarraikortasuna sustatzeko, eta gero Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Lanbidek eta olame negozio berriak hartzen da bezinentzako, badaukez diru laguntza batzuk. Digitalizaziorako eta ikastaroak, tailerrak eta diru laguntzak egoten die. Eta gero tokiko kontsumoa sustatzeko kanpainak egiten die, sentsibilizazioetarako edo ekintza desberdinak. Merkatari elkarteak sortzen dien momentutik sektorearen beharretara egokitzen die eta lanien ibiltzen die etengabe. Ahalegin guztiek egiten da azkenean sektorea bera hobetzeko eta aldan nien bezeroak eta herritarak alaik eta gustoren sentitzeko beraien herrixea.